Elkano Bosteun Fundazioaren lan ildo nagusi bat garapen jasangarria bultzatzea da, bai itsasoaren zaintzaren ikuspegitik eta baita elikaduraren ikuspegitik ere. Hori dela eta fundazioak lankidetza hitzarmena sinatu egin du Euskal Herriko Unibertsitatearekin eta Getariako Maizork enpresarekin. Gure lan prozesutan eta itsas kontserbagintza sektoren oro har ezinbestekoa da jasangarritasun irizpideak txertatzea itsasoaren eta gure sektorearen etorkizuna bermatzeko. Proiektu honek 3 helburu ditu. Garapen jasangarrian itsas ekosistemek duten garrantzia azalduko duen gida bat sortzea, Getariako antzoa kontserba produktu baten bizitza zikloa aztertzea, ingurumen eragin nagusienak identifikatzeko, eta Maizorren antzoa kontserbaren ekoizpenean ingurumen eragina txikituko duten proposamen zehatzak egitea.